Eta arratsaldeon berriz ere pilota zale guzti hori. Hementxe gara bai, hementxe gara Donostiako Atano 3. Eta hementxe dugu Asier Olaizola. Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zeitxura ona enpaten ari dena nahi orain arte ez da. Lasai, guztora ikusi dugu, barroti beste kontu bat izango da. Oain arte bai ez, ni pentsatzu bieke barren entikan, normala emezela nervio pixko bat eginengo diela ez. Eta kanpotik, kotilleroak zer moduz daude? Hombre, normala emezela holako final baten, bueno, aurduritasun pixka bat eginez, bueno, haber partido bat atetzen denez. Ze espero dezu, ze partido klase? Hombre, ni duitzen zi partidu azkarra izan litezkela ritmo hondikoa ez, xala airez asko sartzen da, Aimarreketan torrez bukatzeu eta defenditu ongi jeute biek ez. Nik uste partidu oso luzea igual ez delateko, minio ritmo hondikoa ez. Agian Aimarrentzat okerren izan daitekena da, xalak abiadura handia ematen diola pilotari. Bai, xala bi eskutara erre sartzen da ire eta velozi ematen jo ez, eta botera ere oso ongi manejatzen du bi eskukin pilota. Eta bueno, xalak ematen dina abiadura bati boleakin, guain arteko partidutan mina asko horrindu ez. Aimarrek duen abantaila handiena, Aimar dela, txapelduna dela, eta dela pilotari bat beti ematen duena berea, edo ia beti. Hombre, normalen oain arte oituta daude gehienatan ez, naiz eta normala emezela partidu batzuk izan ditu beste bino nahiko lanagin ibidenak, bino Aimarre bere partidu egiten baldin badu, aukerak izango ditu txapela irabazteko ez. Asier, gauza bat garbi dago, eta da Aimarrek gora egin duela txapelketan zehar. Bai, hori bai ez, txapelketa hasi zenen ni baten ikusten ongi zeola, eta txapelketa aurrera joan den bezala, mejoratu indu ez. Oain digan igual eskubikin, eta ez du lehen gurteko txispori, baina joko aldetik anta asko mejoratu hasieratu. Eskerrik asko, Asier. Vale, eskerrik asko. Bere aulkira doa Asier Olaizola. Panpiladutxera inguruan da. Biak ere komunikabidetako lankidei erantzuten ari dira. Hor duzue xala. Finala Donostian izatea estimatuko zutela. Iruditzen zait xalaren jarraitzaileek. Askoz ere hurbilago baitaukate Gasteiz baino. Finali gehienak eta batez ere azken urteotako denak Gasteizen jokatu izan dira, baina urten enpresen ligak edo enpresek desadostasunen bat izan dute Gasteizko udalarekin, eta binakakoa eta buruzburuko final nagusia bezala, lauterdikoa ere hementxe Donostiako Atano 3. erabakiko da. Hemen dituzue leku indarraren datuak 26 urte ditu. Aimar baino egun bat gazteagoa da, egun bakar baten aldea dute. Metro bat eta 80 zentimetro, metro bat eta 80, Aimarrek baino 3 zentimetro gutxiago. 80 kilo, Aimarrek baino 7 kilo gutxiago. 88an egin zuen debuta Aimarrek lekun berrin, 2000 urtean Eibarren xalak. Aimarrek 3 espezialitateetan jokatu ditu finalak. Binaka final bat du jokatua eta galdu egin zuen Paskualekin. Xalak binaka final bat jokatu eta bera irabazi egin zuen Lasarekin. Lauterdian 3. finala izango du Olaizolak, aurreko biak irabazi egin ditu xalarentzat. Lehen biziko finala gaur izango da, eta buruzburu berriz Aimarrek 2 final jokatu ditu. Lehen bizikoa Patxi Ruizen aurka galdu, bigarrena Irujoren aurka irabazi. Xalak final bat jokatu du buruzburu Irujoren aurka, eta ezin izan zion Iberoarrari irabazi. Beraz, gazteak izan arren, 3 espezialitateetako finaletara iritsitako mutilak dira biak ere. Gazteak bai, baina ofizioa ongi ikasia dutenak, dagoeneko goi-goian dauden pilotariak. Eta pilotari gustagarriak gainera,
doaina asko dituztenak, golpetik hasita, golpe gehiagokoak badituk, Asier bera esate baterako Josean, baina biak ere pilotari luzeak dituk, oso bizi biltzen dutenak, eta gero beste doaina asko, defentsan ondo, oso ondo, ibilian ere bai, tantoa bukatzeko garaian ere bai. Gazteik etorritakok eta hiru final jokatzeko iristeko, hiru espezialitatean pelota egiteko luzea behardek eta dena behardek. Aurrena luzea, golpe egizpalin bai, ez dauk iristeik, fronte guzti. Lautardin da binaka defenditzea errezagoak, bazeo defenditzea, baina golpea balimak gaitane asko zobeto. Eta gero artista dituk, airez asko jogatzeunak, ondo jogatzeunak, errematen oso nabik. Oso pelotai kompleto. Izarraundik. Izarraundiak. Gaur egungo izarrik distiratsuenetako bi. Hori ez daiteke inola ere zalantzan jar. Ea denbora desente daramate berotzen. Pilotaka da ederrak ikusi izkiegu. Eta bitartean lanean artekariak Xavier, eta ez dakit aurreko egunetan aipatu genuena eta askok sinisten ez duena. Final batean dirua 30.000 ateratzea, kasu honetan Olaizolaren alde, ez dakit seinale ona den edo ez, baina hauxe da egia. Eta dirua oso nabarmen dago txapeldunaren alde, eta finala izan da, eta finaletan gertatu hori direnak burura ekarrita, ez dakit ez ote den gehitxo diru hori goiti jotzea. Beti olago kontu izatekin, baina nik irutzi izatak esango hain duke 10 partiduetat izan bat joan diziko izkioke xalak. Porcentajo edo litzeke. Nik uste ez tala harritzeko diru jateatzea. Batzekit, nien itxoke bate harrituko xalak irabaztea. Baina favorito dudik eztek Aimar dala. Eta nik beti izatetena, erakutsi ulako gaina. Bihututa txapeldun izan dek, gaina kontra pare. Erakutsi baina honetan behan gandi bestera, biharrengoa behintzat alde dezentea daula, gaurko unen. Eta xalare, bai, xala pelotai kompletoaek, nitxo, bate harrituko irabaztea, baina egun ona oso ona beharko dik. Asko jokatu, dakin guztie jokatu. Irabazteko. Olaizola bigarrenak jokatu dituen, lauterdian jokatu eta irabazi dituen bi finalak Abel Barriolaren kontra irabazi zituen. Xavier, eta beste iritzi bat Iazko azkena, aurrera kondo. Fernando Tapia dut hemen, eta beti, egia esan beti egiten zait gustagarri Fernandorekin hitz egitea. Bati bat horrein lasaixiago dabilenean, dagoeneko urte batzuk badira ez dauka pilotak aukeratu beharrik, eta hori ere pentaja, Fernando pilota lekura etorri eta besterik gabe pilotaz gozatzeko. Bueno, bai, alde bat bai, besteare hartxiki hori egonetik, baina nik usteat pelotagunak egongo izela, baina alda binde pixat, pelota zurtua, pelotan zea, korta era, baina, bueno, partidu hori usteat pelota aldetik eta ez da lagungo, nik kantxi itzean nola daun, lehenengo partidu zean ematen zea, baina, bueno, baina beti izu behitze pixat, beti zea hori ekitzek, baina oso guztua, behire oteko oso guztua. Itxura guztia du, zen ere partidu honek guztoko ateratzeko, ez da? Xala, bizi biltzen du pilotaria da, Aimar zestanik ez, bi pilotari eder dira lauterdiaren barruan aritzeko. Bai, hori dudek ez, Aimar egin zezari ez da. Xalare geruta geixo egidek, da nik usteat jundeneko ligila baino partidu handixo ikusi dugu gabe. Gari Fernando, gozatu partiduarekin. Gari azko. Epaile zinguraturik. Pilotalekuaren erdirantza doaz. Aimar eta Xala. Zaleak agurtu dituzte. Ea norentzaten lehen biziko sakea Aimarrentzat. Olaizola bigarrenak, txapeldunak emango dio hasiera partidari, Pampik buruari eragiten zion, kontraldu sakea ere. Apustuak eta sakea kontra, baina biak utzetik abiatuko dira.
Lokarria behar bezala lotzen diardu Xalak. Ohitura bihurtu da oinetakoak Coca-Cola bustitzea. Lehenbiziko partidan pilotari ez dute arazorik izan eta pentsatzekoa da bigarren honetan ere ez dela izango, baina ohitura bilakatua da dagoeneko. Aimar Orlaizolak ez zuen kexarik izan, lehengo asteazkenean pilotak hautatzera etorri zirenean, gustura geratu zen. Berak hautatu ahal izan zituen biekin eta ez zuen kexarik izan Xalaren materialarekin ere. Eta Xalak ere nahi zuen aurkitu zuen eta Aimarrenak ere politak iruditu zitzaizkion. Beraz, denak gustura geratu ziren. Atano Amairugarrenak ere bere lana txukun eta presio handirik gabe egin ahal izan zuela ematen du. Eta orain pilotalekua ongi, materiala dirudien ez egokia, bi pilotari handi kantxan, final handi bat ikustea falta, hori xeden hona metxa. Bi pilota kantxan, eta bi botillero kontra kantxan. Asier Olaizola duzue. Beti bezala, uzten dioten bakoitzean bezala, batzuetan ordu berean partidak ere jokatu behar izan ditu, baina uzten dioten bakoitzean bezala, eta finaletan uzten diote Anaiaren aholku emaile. Xala berriz ere Lokarria lotzen. Arratsaldeko 6:23 minutu dira. Elkarri bosteko eman diote. Eta finala astera doa. Lehengo nasteko sakekin honuen alde desentea. Bosei tanto intizkoan Aimarrek eta Xala berriz etzin aprobetxatu bate sakea, tantotik bat etzinin. Horre izango galdea gaurre. Lehen biziko sakea eramatekoa zen Ezker Orman ongi irten zaiolako, baina gehiegi loratu du erantzuna. Xalak lehen biziko tantoa Aimarrentzat. Aldea o zesana izaten dik. Sake. Hor, zuerratik apena, pixka bat belaunetara etorriko zitzaion, baina eraman beharrekoa noski. Bat eta huts, txapeldun aurretik, bado Aimar. Honi oso ongi erantzun dio Xalak. Hori zer? Pasatu egin zaio. Pasiera. Kaskarra eman dio partidari Xalak, Aimarren pilotaka da, ez da beste munduko ezer izan, laburren txean eta kantxaren erdian utzi du. Hau, alegia. Oso beti gora eta fundamentu ondirik gabe. Nabarmen joan zaio, laut erditik atzera. Lehengoan ere gaizki hasi zen eta gaur ere bai. Atera du, Aimarrek, jaso Xalak. Luze. Ezkerrez. Dartxu Xala. Eskuinez jarri orain. Gantxoa. Zer asko egin. Gaizki jotakoa, barruan, suerte haundixo marra izan du Orgoizutarrak. Eusi.
Xalak txokora, Aimarre garrapatu, baina luzegi. Xalak txokoan utzi duen pilota horretara, ongi iritsi da. Olaizola bigarrena, baina eskutik irten zaion bezain laster ikusi dugu, lauterditik pasatu egingo zela. Bat eta bi. 14 pilotaka da. Tantoa ez da beste mundukoa izan. Erdiportiko pilotakadak bat baino gehiago izan dira. Jokoari berari bakarrik erreparatu ezkero, ez daiteke esan hasiera honek Ligaskan elkarren aurka jokatutako arekin alderatuta diferentzi nabarmenik duenik. Baina aldea oso nabarmena eta guztiz beharrezkoa tentsioari dagokionez. Orduan tentsiorik bat ere ez zegoen, ez da geuk ere kontakizunetarako, eta gaur berriz bai. Eta horrek igual tensio horrek batzutanik beti izaten dira, tensio horrek behar bezala jokatzen ez dituzten, batu bat hasieran, nervio, lotuta. Baina pixka bat behar dik, orduan faltazen puntu hori behar dik. Xalaren lehen biziko sakea. Jaso Aimarrek. Olea luzea. Gaizki otako hori ere, baina barruan. Xalak ere gaizki. Hori hobea. Aurrera egin du Aimarrek. Barruan. Txartzat eman du. Txartzat eman du azkenean. Epailea bera ibili da nahasita. Epailea bera ibili da nahasita. Hasieran baietz esan du. Eta gero altxadu eskua. Ea errepikapenak argitzen digun. Nik uste azkenean hartu duen erabakia zuzena dela. Arrastuaren gainean, bai. Epaileak hartu duen erabakia zuzena izan da. Zuzena izan da. Beste kontu bada hartzeko modua. Bai, beak edudazko izan dizkik eta horrekin baietz esan du. Jendea horrekin ahaztek eta behotzen dek. Baietz esan du eta gero esku altxa. Horixe izan da, zoritxarrez, zalantza eragin duena. Esperientzia handiko epailea da, pilota zer den dakiena, Juan Manuel Ruiz, baina horran kasartze txiki bat izan du. Laugarren tantoa, Aimar Olaizolarentzat. Etenaldia eskatu du Panpila Dutxek, lehenbiziko etenaldia guk aprobetxatu egingo dugu. Iragarkiak. Sakez izan, tanto ez dala sakezin dago izan. Lehenbiziko etenaldia laburra izan da, 4-1 aurretik Aimar Olaizola, atera du sakea Goizutarrak. Eta eskuinez erantzun Xalak, ongi. Aimarren gantxoa. Aimar berriz ere airez, txokoan utzi, Xalak harrapatu, baina txapan. 5-1. Eta niri Aimarren hasiera etzait beste mundukoa iruditu.
Beti izatetik, Baina- aukerak izan dizki aide bilekuteko, eta atzeak haindik, atzeaka, eta botea jokatuik, eta beti hasierak era honta itizkik normalen, ez teka lehen hon izan nuen aire zaurrego tanto tia junuen bine, baina guai ikusi Esan egia egiat, aldatula jokatzeko era, ja. Gurutzatzen hasi denean ere ez duela asko gurutzatu, eta eskuinez ere oso Botea labur utzitakoak eta izan dituela, eta ez dela, Bine handikin bare, ez dela aipagarria, baina Otzan Xala zen. oso kaskarra, Bai, xala hasiera kaiskarra. oso kaskarra. Eta dirua jakina gero eta nabarmenago Goizuetako pilotarien alde, une honetan bat eta erdi milari. 15 azpiko dirua. Atera du Aimarrek. Ez da pasarik izan, jaso Xalak. Horren ongiari da sake irantzuten. Boti golea zerki. Aimar. Ezkerkada luzea. Utz eta tanto. Utsarekin tantoa. Lehen Aimarrek utsegiteko parea pilota Milagarroz izan ditu barruan. Orain Xalak, are suerte handiagoa, barruan izateaz gain, tanto izan delako. Ikustazua, errepikapenean. Eskuinez jo du, ies egindakoa izan da garbi-garbi, baina Inakurik hoberenak baino emaitza hobea, emaitza berbera, baina harrapatzea zailagoa. Utsari ez baitako antzik ematerik. 2-5. Xalaren sakea. Luze, sobera. Xalaren bigarren sakea. Eraman Aimarrek. Ezkerra ire luzea, ongi Aimar, oso ongi. Ongi Xala. Olaizola. Baina bizio, Antzeman dut. Piskat estenduta. Bai. Luze. Baztertu egin zaio. Gaizto jarritako pilotak ada izan da. Eta Xalak garairik txarrenean tira behar izan dio kolpea. 6-2. Hau beste bizitasunatekin jokautako tanto ez. Bai. Aldeak hor dirau lehenean, baina behintzat beste txispa bat, beste katz bat somatu diogu azken kiltzean Xalari. Eta ondorengo tantoetan ere atera beharko du. Sake gurutzatua. Erki utzi dio Xalak. Luze jarriz gainera. Aimar Aukera aurrera egin du, baina gero botez.
Eutsi Xalak. Oleaz Aimar. Berriz ere aurrera, Aimarrek, Olaizola. Berriz ere aurrera, Ormabikoa ederra. Hortan, ez askotan ikekin jokaldi gaitaino. Horretan, aikera oso nazi, kontizetik bertan gainea ingurun eta oso ondo indik. Baina beste zenbait egunetan baino, normalean baino, grina gehiago somatzen zioa eta Aimarri aurrera egiteko. Bueno, hasieran ikusiek ez ez. Beak eia partiu etxetik ikasita ekartzezkik nola jokatu behar dan, hasieran hor peloteon zehatu, peloteo askotan ikusi du, aukerak izan, aire sartzeko atzeak honoren du, botea zehatu, behotu, lana inazi kontrario, eta guain marka junda diferentzi pixkata ikusi unenia aurrea egin, gehiago arriskatu, lasaian jokatu, eta pelota bilatu, guain ikusten dekatzeneko tantotania, pelota bile juteala. Baina markagailu ematen aldeare, bai. Pizkat denak jokatzen dit. Oso burutsu edek Aimar, eta denak jokatzen dit. Akats taktikorik nekez egingo du Goizuetarrak. Sake gaiztoa, eraman Xalak, bila Aimar, gantxo zoragarria. Ederra izan da. Konfiantzaz joan da bila. Zabalera bidean zen Xala. Baina usainik hartzerik ere ez du izan, gantxo hori azkarra eta zehatza izan delako. Ikustazue tanto labur baina eder honen errepikapena. Sakea gaiztoa, ezker horman sartzera zioala eraman Xalak eta gero txaparen gainean, motz-motzean ikustekoa izan da gantxo hori. 8-2 finalak handia izan da dein emozio pixka bat ere behar du eta oraingoz hori falta. Aldea, gero eta handiagoa. Hau ere antzekoa. Kanpoa. Eta errestoa kanpora. 9-2 etenaldi eskatu du Pampik, baina ez dagokio etenaldirik. Sakea izan delako. Sakez egindako tantoa izan delako. Baina etenaldia egiteko garaia bai. Sakearen abiadura, orduko 104 kilometrokoa. Eta final ona ez zoak esan. Kaskarra. Aimar motxe lantzerasi, baina pelota egaldua, eta aurrengo tantutan, baina goia hauain patiun satuta, oso ondo jokatzen ari dek, pelota bile, ondo errematatzen, ondo bukatzen ari dek, eta Xala berriz hasieratik be maila ematen ez dakai. Nik uste lotuta edala. Anton bat izan dik, pelota ondo mugituna, baina ezer gutxitan asmatu iganean. Tantoa bukatzeko garaien. Xala pentsaza, tanto bat indik eta bosdizki galdutako, eta beste bisake. Garaiantako ikeragarriek. Atera du Aimarrek. Beste bat. Eta hori ere erantzunik gabe geratu da. Eta Pampik orain ere zineten aldirik eskatu. 10-2 gauzak oso zail jarri zaizkio Xalari. Pampik amorrazioz jokatzeko eskatzen dio Xalari. Mutila ulkira ekartzeko aukerarik ez orain. Eta bera zutitu da. Atera du Aimarrek, sake gaiztoa. Eraman Xalak, baina kanpoan. Azkenengo hirurak sakez egindakoak. Gaiztoa zen hau, Begira. Zeinen norabide gaiztoa zeraman. Oso behan hartu behar izan du, eraman bai, baina gero arrastoaren gainean izan da. Lan erdiak egin ditu Aimarrek eta oraindik 100 pilotaka da ez partidak. Eraman Xalak, Aimar bila, huts egin du Aimarrek. Eraman, Xalaren bolea, eraman Aimarrek biharnean. 3-11.
Panpiladutx zutiturik, epaileari protestan, bigarnean berandu adierazi duelako, edo zergatik. 3-11 pilota aldatu egin nahi du Xalak. Pampi etengabe, aholkuak eman eta eman, etengabe. Atano hirugarrena duzue hau. Azkenean ez dakit zenbat izango ziren saldu gabe geratutakoak. Hemendik nik utsunerik bat ere ez dut ikusten. Itxura ederra du. Atano hirugarrena, gainbeste final haundiren lekuko izan den pilotalekuak. 1973an eraikia da. Eta geroztik partida gogoangarri asko jokatu izan da bertan. Gaurko hau estadistiketan eta hor geratuko da. Historialean hor geratuko da, baina guk kalitateagatik ere gogoangarria izatea nahi genuke, ez hemeroteketan agertzen delako bakarrik. Eta orain arte ikusi ditugunak denbora gutxi barru ahaztuta ere pena hundirik ezartzekoak. Ea finalak ora egiten duen. Eta ea bereziki Xalak gora egiten duen finala ikus dezagun. Lehenbizikoa Xake luzegia izan da, bigarren hau ezkerpar eta gehiegirekin eraman Aimarrek. Ezkerrez luze. Eskuinez gozatu gabe. Ongi Aimar. Olaizola. Oso behan hartu behar izan du Xalak eta ezin. 12-3 etenaldia eskatu du Panpiladutxek iragarkiak. Donostiako Atano hirugarrenean. Arratsaldeko 7:00 gutxi direnean. Olaizola bigarrenak 12, Ipsalaberri Xalak 3. Erabat nagusitzen ari da Aimar Olaizola. Bera zuzen jokatzen. Erakustaldi apartekorik egin gabe, baina gauzak egoki egiten behintzat, hankasartzerik gabe, eta hasieratik askar dabilena, seguru asko urduritasunak lotuta daukalako. Xala. Gora.
Zeruetara alde egin dio. Eta artekariak ere triste, Xavier, normala den bezala, ilun, hemen ez dago Xalaren alde dirorik jokatuko duenik. Eta hori normaltzat jo behar markagailuan 10 tantoren aldea eta kantxan markagailuan den aldea. Sakez bost dagoeneko, Atera du, Aimarrek, horri ongi erantzun dio Xalak, oso ongi, luze gainera. Xala. Bolea luzea. Gantxoa. Eta ez zinera Aimarrek. Bikaino tantoa. Bauen garaia. Jokatu du hau, sake arrestotik hasita. Bauen garaia Xala. Berak ere horixe adierazi nahi izan du egin duen keinuarekin. Pelotakadak onak izan ditu, botea joitunak eta gero boleare oso ona. Eta gero goiti berak ezkerrantxoa inbertsu eta ona. Tanto bikaino jokatu dit. Baina olako asko jokatu barrazek Aimarri irabazteko. Erreztasuna asko mantzio orain arte. Lau eta 13. Ez da luzegia izan sake hori. Ormabiak bolea, Aimarrek harrapatu eta bildu. Eutsi Goizutarrak. Beste bolea bat. Aimar. Txokoan erki utzi du, baina ez du suerterik izan leku indarrak. Tanto izatea merezi zuen erremate horrek, erabat engainatu du Aimar. Baina gero txapara joan zaio. Atzereko tanto hau dotore jokatu dik eta errematearen bikain izan dek. Atzereko 2 hiru tantotan beste al batekin jokatu dik. Xalak. Eta Aimarre irabazi nahi izan eskolen esan detena, hola jokatu garrazek. Baina tanto guztitan. Hasieratik hasita bukatu arte. Hamalau eta 4. 10 tanturen aldea. Eta bi pilotarientzat animoak. Aimarrak ez du hainbesteko beharrik. Xalak denen beharra. Egin apustu jaun Andreok, ditu 8-0-6, bost bat, 7-9 bat bederatzira, edo bidali mezua 7-11 600 euro irabazteko aukera. Aimarren alde apustu egindakoak askoz gehiago izango zarete. Asmatzea gerrazago dirudi, baina gero suerteak gehiago lagundu behar. Atera du Aimarrek, sake bihurria zen, eraman Xalak. Txokoan erki, jaso Aimarrek, Xala. Ez du fede handirik erakutsi hor. Batera indarri gabe ireki du. Xalaren bolea. Jaso Aimarrek. Ezkerrez. Txokoan luze. Beste bolea bat. Eraman hori ere Aimarrek. Gantxoa barruan eta tanto. Aurrena defensa ikeragarri erakutsi eta aukera honezien ona, Pelota goiti zetorrean pixo hundikin. Baina alare dotore izkutatu du. Azken eteraldi bat egin beharra daukagu iragarkientzat. Bere ala itzuliko gara.
Bi pilotaria kantxan. 15 Olaizola bigarrenak. Lau Xalak. Iazko finala ere Aixi irabazi zuen Aimarrek Abel Barriolaen kontra. Lehen bizian Aimar bera urturi xamar eta Abel nagusitzen hasi zen. Aldetxo bat ere lortu zuen gainera. Baina gerora Abel presa gehiegi zaritu zen eta Aimarrek bere lana ezin hobeto egin zuen. Gaur berriz, hasieran ere ez du estutu Xalak. Beti aurretik Goizutarra. Eraman Xalak. Botea zabalera egin dio eta dejala kaskarra. Erabat gozatu gabeko pilota zen Xalarena. Eta botea zabalaldera egin dio. Harritu nau. Aimar ez ustean harrapatzeak, Harritu nau, Aimar ongi ez jartzeak. Ongi jarri ezean, jokaldiri gerrazena ere, zain bihurtzen da. Bost eta 15. Xala, nondik doa sake ateratzera. Txokotik, ezker hormatik, 13 metrora. Txokoan luze, sake bikaina zen baina, luzegia. Etxien hartutako erabakia izango zen. Orain berriz ere Zabaletik aterako duelari bedi. Zabaletik Zabalera. Eharki eutxi, Eharki eutxi dio. Bolea ere txarra ez. Xala. Txoko handeja da. Ez ona. Ikara gehi txokin, lotuta. Aimar. Hormabikoa Xalak. Eta gero txapapera. Horra ona, zenen. Abagadune honna zuen Aimar lekuzkanpo zegoelako. Baina ez zaio ia ez irteten Lapurtarrari. Anaiarekin, botineroarekin. Solasean Aimar, ze pilota atera erabakitzeko. Etenaldirik ez du eskatu. Baina nahiko luze bagoa. Zenbatuko ez den etenaldia izateko. Amasei eta 5. Panti arnegaturik ezinean bere mutila eta honen zaleak bezala. Txapelketa hasi zenetik asko gozatu dute Xalarekin bere jarraitzaileek eta baita jarraitzaile ez dituenek ere joko ikuskarria eta gustagarria hainbaitu, baina gaur askardi ardu 17 eta 5 eta sakez dagoeneko 6 egin dizkio hau gaizto zen. Lehengone azteko alde handi horre honuen lehengoko partidune. Eta gaurre hor alde ikeragarri zen. 6 indizkik eta gaurre Xalak aleik ez dikin. Lehengone etxon aleikin eta gaurre etxon aleikin.
Eraman Xalak, Olaizola. Ezkerkada ederra. Seiterritik eutsi behar izan dio Xalak. Gantxoa. Intu. Xalak eraman olabait, Aimarren aukera. Eta ireki du. Tanto ederra ikusi dugu. 18garrena izan da txapeldunarentzat. Eta Lauterdiko 3. txapela laster izango duela dirudi. Buru gainean, ez dira asko. Pelotaga Lauterdian 3 txapel irabazitakoak. Sentidukin, frontoiko zoko guzti bilatuz. Bikain izan detantua. Lengoan Mikel Unanuek egiten zuen alaxe galdetu ziotelako. Egunkari batean Aimar Olaizola eta Julian Retegiren arteko konparazioa. Oso ondo egina iruditu zitzaidan. Julian Retegik luzeago ibiltzen zuela, luzeago eta biziago ere bai. Eta lauan botea askoz pilota gehiagori egin erazten ziela. Aimarrek berriz airea duela askoz gehiago. Eta anguloak hobeto aprobetxatzen dituela. Eta egia da, Aimar horretan maisu handia dela. Hau ere erantzunik gabe geratu da, 19-5. Eta Xalak tanto gutxiregin geratu behar du gainera. Buruz buru, elkarren arteko 3. partida dute gaurko hau, Aimar Olaizolak eta Xalak. Lehen bizikoa, 2004ko buruz burukoan izan zen, partida erabakigarria jokatu zuten. 3 jo finalean zen ordurako, eta Xala eta Olaizolaren arteko partidak erabakitzen zuen, 3 joren aurka finala nork jokatu. Xalak irabazi egin zion Aimarri, 22 eta 18, partida gorra jokatuta. Eta ondoren berriz, duela 2 aste Lauterdian eta gaur berriz. Gaur finala orduko agetzuen. Duela 2 asteko agetzuen, balio ondirik honek bai, honek dena balio du. Xalak txapeldun ordetzarekin konformatu beharko du Aimar 22 zuzenean doa eta. 25. Oraingo saki honi erantzun dio Xalak, baina gero Aimarrek beira nola bukatu duen. Aimar gozatzen ari da, eta Xala hasieratik sufritzen. Eta guk, espero bezalako gozamenik ez, partida kaskarra baitoa. Bai, gutxinez hobea espero ginen, Partidu uste duen Aimarri irabazteatzala zail izango zala, baina Xalan handik gehiago espero ninik. Baina finaletan askotan pasatzen dek. Nerviokin da. Bigarrenean. Aste guztin partidu honekin pentsatzen da. Gehien jokatu nahi denean, gutxien egin. Dautekena, jokatzekena ezin eman, etorri eta ezin eman, ezin jokatu. Ezin erakutsi zenba jokatzeke. Urduritasuna logika zaratagoko zerbait da. Logikak agindu behar badu zertako, egon hau bani urduri, gutxi hau jokatuko diateta. Baina, argumenpean hartzen zaitu denean, kitxo. Eta nik uste dut hori segertatu zaiola Xalari. 21-5, Olaizolaren azken sakea izan da hori. Xalak eraman. Txapa gainekoa, jaso Aimarrek. Bolea kaskarra. Aimar. Traketxan Xadoa. Ezin izan du jaso Xalak, 3. aldiz Lauterdiko txapeldun Olaizola bigarrena. Eta Fagina berari zorionak eman behar, zorionak Aimar. Eskerrez. Bueno, nik uste euk ere zuela espero hain partidu erraza. Ez, ala, ez, nik uste ba. Anaik nik irabazi behar man numitza ongi jokatu barko nula ez, eta nik uste gaur ba ongi jokatu bala, bakarra egiteak nik ustez ba ez du bere maia man. Oso
oso bajo bera, ez dio galako utzi, ala berak ezin zuelako. Ez, ni lehen esan da, ni nire ustez nire abintzaba ongi indut, ez? Bakarra, saketik, ez da, itzen bat ate saketik amina ondia indut, ez eta nire uste, berak eba bere ez dula eman, ez. Aimar, beste garaipen bat, ez aiz aspertzen. Nik uste holako parti dira, ez segula ez dela azpertzen, ez eta berba urte askotan baula zeitzegon, ez. Dagoeneko 3 bat dira, lauterdiaren barruan. Bai, ala da, ez, nik uste, distantzia honetan beti izan du, gustora aurkitzen ditzala, eta nik uste, zerreiatik gan irabaz, joala 3 txapela, ez. Noiz ikusi duk, ez ziala alde egingo txapelak. Ez, nik uste, 22 iritsi arte hemen segitu barra du, erozinek irabazea duki ez, eta ni behitza bazkeneko tanto arte, lanen hasiera bezala segitu, ez. Eskerrik asko, Aimar. Vale. Lauterdiko txapeldun Olaizola bigarrena. Pilotari ikaragarria. 2005 urteunetan bera oberena, zalantzarik gabe, buruz-buruko 2 txapelak berak irabazi ditu. Txapel nagusia lehendabizi, lehenbiziko aldiz, eta orain berriz urtea ondarretan dela, Lauterdiko 3. txapela eskuratu du, eta gaur egungo aurtengo onena bakarrik ez, hau beste edozein garaitako onenekin ere ez dut dudarik egiten goian ibiliko zela. Eta uste dut Xabier badugula denborarik Asierrekin ere hitz pare bat egiteko. Ea zer dion Botelleroak, honek ere bere partetxoa izango duta. Zorionak, Bai, eskerrik asko. ez duzue sufritu, espero zenutena. Ez, nun espero nik inondik gane partidu hau bateko zela. Eta, bueno, ematen zuen Aimarros favorito garbiate da, baina, bueno, ematen zuen xala oso urduri atela, eta Aimarren ere ustez partidu borobi egin du, ez? Pilota oso ongi muitu du, eta momentu zin, Aimar duen egin du, ez? Norbeite pentsatuko dik, xala ze baju finalean eta bar, baina partido zailak ditu. Hombre, partidoi komplikatu die, ez? Xalak ikaragarrizko txapelketa egin du. Nik hasieran esan duen bezala uste nun, lana gehiago emango partidu gorra izango zela. Eta, bueno, Aimarrek oso ongi jokatu, eta xala, nik uste finalan presioan abari jula ez, zertikan xala gaur jokatu, minio askotaz gehiago jokatzeko, ez? Hemen gauza bat dago da garbi, da Aimarrek bere maila gaurkoan ere eman duela, eta lehen esan duen bezala, ia beti ematen duela nota hon bat. Hombre, beti figura horregatik destakatu izan du ez, ben maila eman mardenen eman dutelako, eta kasu honetan Aimarreke normal emeintzat tokatzen denen itea partidua egin itegu, ez? Diferentzia hor da. Ez dela ondo jugatu du, esan saketan oso ondo, eta gero bukatu behar izan duen ere, motore aritu da. Bai, bat lehengo minio bastante zokio sakatu gaur ez, eta gero pilota oso ongi muitu ezkerrazta eskuiz. Zenbateko partea daukagik ze proporziotan? Ni gutxi ez, ni beti esatu dut hor barren endonak imardula, eta horko ez baldimeo egiten kanpotikan lana gutxitea. Ondo celebratu. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, berarik jakina. Txapeldunaren hitzak bildu ditugu lehendabizi, txapeldunaren Botilleroarenak ondoren saribanaketa egiteko zai daudenen denak, guk ez dugu aparteko presarik. Finala uste baino laburragoa izan da, eta beraz denbora pixka badaukagu oraindik. Saribanaketa lasai egiten utziko diegu, eta ondoren harrapatuko ditugu. Xala, gainera finalaen aurretik harrapatzerik ez du izan Xala. Bera elkarrizketa ditu nahi genuenean falta zelako, kanpora irtena edo izango zelako, eta Xala ezin eta Pampi harrapatu behar izan dugu. Ea orain finalaren ondoren biak harrapatzen ditugun, Pilotaria eta Botelleroa, Maixua. Lehen da bizi Lore Sortabana eta Binamuxu. Gorutz Larrañagak Donostiako zinegotziak emango dio Xalari Jopa. Jopa ez da, baina saria bintzat. Xaloa Xalarentzat egin duen txapelketak merezi ditu eskuzartak, baina finalean ez dugu Xalarik ikusi. Arritxu Marañon Andrea, Gipuzkoako aldundiaren izenean, Aimarri saria eman diona.
Eta orain txapeldunarentzat txapela. Jose Juan González de Etxabarri, Gipuzkoako aldun nagusiak ezarri dio. Aimarri bere irriño bihurri hori. Xala ere irriz, baina alderreko igualeko xeko zotasuna izango du Aimarren barrenak finalaren ondorengo une hauetan. Gozo bata, gazi bestea. Eta orain, sari banaketaren ondoren, ea lortzen dugun, lasai-lasai, If, Salaberri, Xala eta Panfiladutx, pilotaria eta botileroa biak elkarrizketatzea. Kondo, ez da ginuntza hode, baina alduzunean aurrera. Bai, jende artean ez nauzu ikusiko baino, hemen txenaiz. Bueno, Ips, final bat galtzea beti da gogorra, baina ondo jokatzen ez denean, are eta gogorragoa da. Bai, ez dakit, gau oso nervioso jolastu dut, eta hastean gaizki oso gaizki hasi naiz, eta Aimarri kontra gero oso zaila da, ez? Eta gero belurarekin jolastu dut, eta gaur nik uste Aimar partidu ona egin du, baina nik faio gehiagi egin dut, ez? Opari gehiagi, eta sake bueltan ere ez dut ongi asmatu, eta bera hobena izan da, eta merize du irabaztea, ez? Gauza bat dago garbi, eta behin baino gehiagotan, zeuek aipatu duzuena da, Aimarri irabazteko, bera baino askoz gehiago jokatu behar da. Bai, hori da, ez, Aimar asko jolasten du, eta bai, hori da, ez, gau galdu dut Aimarren kontra, baina hemen ikasten da, ez, final bat oso zaila da jolasta, eta ikusten da Aimar jokaria haundi bada, eta gau irabazi du, eta hala da, ez. Zakeak ia denak eraman ezinak ziren? Ez, nik utzi dut sake gehiegi, ez. Bueno, hola da, ez, gau gaizki jolastu dut, Aimar hobena izan da, eta hola da, ez. Hala ere, bueno, kontentu egon behar egin duzun txapelketarekin, beti finala galduta gelditzen da horrela gusto mikatz samarra, baina, bueno, txapelketa handia egin duzu. Bai, enuen uste hain urrun aiatzea, ez. Pozinago final hori iristea, baina gau nahi nuen eman maia hoben bat, ez, eta ezin dut lortu, eta triste joango niz, baina badut bi aste rekuperatzeko eta berriz ere entrenatzeko eta berriz ere jokoan txartzeko, ez da hor gelditzen, ez. Dira txapelketak asko eta segitzen dugu tola. Inakako azate baterako? Bai, hor bertan da, eta egoin berriz ere preparatu eta berriz ere gogo handi batekin etorri frontoian eta gustoko ibili. Eskerrik asko, Ips, eta zorionak egindako txapelketagatik. Bai, esker. Triste Xala, ezagundu bai, Ifek. Triste dela Burumakur, hainbeste lan egin eta gero, eta final honekin hainbeste amets egin eta gero, ezinen aritu da, ez du gozatzerik izan, ez dugu gaur benetako If Salaberririk ikusi. Eta hemen gure inguruan dira Lapordiko gure irratiko lankideak eta diskideak eta lanean hauek ere ilusioz etorriak, iparraldeko beste bat bezala, niretzat nik beti esan izan dut, oso gauza pozgarria eta asko balio handia eman beharrekoa dela. Ezkerparetan iparraldeko pilotari batek hainbesteko lorpenak eskuratzea, eta hainbesteko ilusioa eta bizipoza sortzea, baina txapeli gabe eta gainera itxura honik eman gabe geratu behar izan du euren pilotariak. Eta datuek hori guztia garbi adierazten dute. Olaizolak egindakoak Mordoxka, gehienak Sakez, hori bai, Sakez 7, zain gaizto asko atera du, baina eramatekoak ere baziren tartean. Irabazteko eraman beharrekoak. Tejadaz bat, Airez lau, txapagainean bat, galdutakoak berriz, bi besterik ez, bat amarrazatzetik joan zaio, bestea erasoan galdu du. Eta Xalak egindakoak 3 besterik ez, bat bi Airez egin ditu, bestea suertez, eskuinez jotako pilota ura. Ura Tejadaren antzekoa izan da, baina ies egindako pilota zen, zalantzarik gabe, galdutakoak berriz, 9 marrazatzetik 2 joan zaizkio, erasoan beste 3 galdu ditu,
beste 3 garbiak, beste bat behartuta galdutakoa, denera 9 eta 9 horiek. 7 sakeri, eraman gabe utzitako 7 sakeri eransten baldin badizkiegu. Hortxe daude, 22 behar diren asko. Gustura izango da, Hain Marrolaizola, gustura izango dira bere jarraitzaileak eta baita Aiangizko herritik apustu egin duen Mari Angeles Goikolea ere. 600 euro gehiagorekin aterako baita plazara, zorionak. Eta osasunez urratu, osasunez gastatu. Baldugu beste elkarrizketarik, Koldo, Pampi Ladutx agurtzea behar bada interesgarria litzateke gaurko lanak amaitutzat eman aurretik. Pampiren atzetik nabil eta hemen badakizue, hemen errebote paretaren atzean kristal badago eta hortxe iskutatu da partidua bukatu denean eta esan diot etorri pare bat egiteko eta orain hitz egiten badet ikaragarriak esango ditut eta nahi godet pixkaten egotea, baina beste saio bat egingo dut orain Vicente Artolak esaten dit, ez dela salduko, bestela ikaragarria botako dituela, berak esandakoa da, eta, bueno, ez dut uste nik ala ere motibo hundiri daukanik ba. Nik ere ez dut uste, eta nahi hau dut, ikaragarriak esan berbaldin baditu. Ez esatea, beroan esaten diren hauek, gero askotan damutu beharrekoak izaten dira, eta hor nik pentsatzen dut, ezinean, azkenean bakizu ez gertatzen den, ezineak berak sortzen du amorrazioa, eta askotan ez dauden lekuan ere mamuak ikusten dira, hor zalantzako jokalditxo bat izan da, berez gero erratikapena ikusi da, denok ere ohartu gara, epaileak lauterdiko arrastoa zaintzeko zegoen epaileak Ruiz jaunak asmatu egin duela, neri behintzat irudipen hori geratu zait, arrastoaren erdi-erdian egin du punpapilotak, errepikapenak alazioen, baina bera pixkaban hasi eginda, esperientzia handiko epailea da, epaile ona da, baina bera pixkaban hasi eginda, buruarekin baietz esan du, ona zela, balekoa zela, eta gero, denei tantoa xalari eman diola pentsarazi eta gero esku altxa egin du eta horrek sortu du zalantza, horrek sortu ditu protestak, txistuak eta xala eta Pampiren batez ere, Pampiren aserrea ere bai, dani pentsatzen dut horregatik esango zuela Pampik hori, sekulakoak esango lituzkela eta bueno, esatea baino ez esatea, noski askoz ere hobe. Beno, Josean, hemendik aurrera, berriz ere orain Bizpahiru asteko tenalditxo bat izango diagu, eta orain bigarren txapelketa handi batekin amets egiten hasi beharko diagu. Bai, oain ego harrikita zetoztek, hor turroia jaten utzi, pelotari di, egun batzuk lasai utzi, familiekin dago zatzen, eta gero errege egun aste hortan, errege bezperan edo errege egunean bi horietakoren mintzat aste ondar horretan hasiko dela binakako txapelketa, erabakita daude zenbait pilotari, beste batzuk berriz zalantzan, Otxandorena, Inigo Leitza bera ere, ez dakit, txapelketa aurreko partida hauek erabakigarriak izan daitezke, eta gaur ez dut uste bere jokoarekin inor asko komentzituko zuen Inigo Leitzak, beste batzuk ere hor daude zai, bera saluz 8. Juancho Koka, ikusi egin behar zein sartzen duten, Otxandorena bera ere sartzen duten edo ez duten, ea datozen aste hauetan nola portatzen diren batzuk eta besteak, ea txapelketa handi bat, ondo orekatutako bat, ondo egituratutako txapelketa, binakako txapelketa prestatzen diguten enpresek, eta denok ere gaurko finalean baino gehiago gozatzeko modua izaten dugun. Besterik ez, pilotazaleok, guk ikusitako eskaini behar, partida txarra denean, partida honik ezin eman guk, penatxo horrekin geratuko gara, baina tira, hemen ez segururik, ez errezta izaten eta alaxe konformatu beharko dugu. Eskerrik asko, txapelketa honetan ere egunez egun hortxe lehiatilaren bestaldean egoteagatik, gaur egoteagatik ere bai, eta bakizue Euskal Telebistaren bitartez profesional mailako pilotaz gozatzen segitzeko aukera izango duzuela. Astero, bi aldiz, ostiral gauetan eta igande arratsaldetan. Mila esker!